Internet bidez topaketa antolatu ostean kalera irten, gustuko txoko bat aukeratu eta hura marraztu. Norberak erabakitzen ditu lekua, teknika eta euskarria eta marrazkiak internetera igotzen dira gero. Horixe da Sketchcrawl edo marrazki maratoiaren oinarria eta horixe egin zuten Zapatuan Bergaran. Ekimena baina nazioartekoa da eta Bergaraz gain munduko beste 85 hiritan ere gauzatu zuten. Bergarako Behar Tarte taldeak egin zuen deialdia Euskal Herriaz Sketchcrawl taldearekin elkarlanean eta antolatzaileak gustura zeuden ekimenak izandako erantzunarekin. Izan ere 24 marrazkilari ibili ziren Bergarako erdigunean margotzen, Iruñan egindako azken topaketan baino gehiago. Oso ondo. Pentsaizu aurreko egin ginuan Pamplonan eta Baskaltzeko geunden 17-18 eta gaur ja 20, osea que zehose, puskat gehitxu dugu. Parte hartzaileak gainera Euskal Herri osotik etorri ziren. Jose Matias, Bilbotik etorri dana, Iñaki Donostiatik, Bizkaitxar beste emabe bada, Bitorixatik etorri die, osea que bai, nahiko ondo, bai. Matilde Sainz Arrasatearra izan zen Zapatuko parte hartzaileetako bat. Bere esanetan, zaletasun bera duen jendearekin topatzeko modua da Sketchcrawla. Bada jendearekin egon, elkarrekin margotu, bestela neko aspergarria da, baldin bada zoiaz margotzen ez duen jendearekin, besteentzat aspergarria da gelditzen zarelako hemen, edoan, margotu nahi duzu. Javier Lazkano Bergararrarentzat ekimen berezia izan zen, topaketak estudiotik kanpora lan egiteko aukera eman ziolako. Azkenian guretako dana da berezizia, zatik gu oinarte estuditxo barruan oitzuta gare muestrak hartu eta areken margotzen, baren zea egiten, baina hola kalera irten eta txoko berezi bat aukeratu, eta hori horren dibujua jasotzia, gu oinarte ez dugu egin. Behin marrazki maratoia amaitutakoan lanak internetera igotzen dira, eta horrek baditu bere abantaiak. Jenteak blogean zintzilikatzen du, bere marrazkiak eta roiter ikasi egiten duzu besteen gandik, ez? Zapatu goiza sorkuntza landu eta marrazten eman ostean, artistek batera bazkaldu zuten eta arratsaldean Alde Zaharreko lokaletan jarritako artelanak ikusteko ibilbidea egin zuten bazkalostean Bergaran geratu zirenek. Hurrengo ekimena Donostian edo Bilbon egitekotan geratu ziren, baina hori Euskal Herriaz Sketchcrawl taldeak erabakiko du.